Ai, ene, Ilaski Serrano. Ba, neukan nik gogotxue gaurko erakusteko, jendire erakusteko gaurkoe, egi esan batzori morru emango dielako gaurko bideoak, batzui bai. Esango dugu, 3 gonbidatu izan ditugula bideo honetan, ez da bikoa izaten, 3 gonbidatu izan ditugu, 3 ibilbide ezberdin dituzten gonbidatuak lanbide bera duten arren, bata 30 urte ibilbide honetan. Bestie, 3 belaunaldiko 3 emakume dira, eta gaztiena beia 10 urtetxu lotura lanbidearekin baduena, esan dakoa, 3 emakume dira, 3 estilo, 3 ibilbide ezberdin dituztenak, eta euren lanbidea ulertzeko eta bizitzeko 3 modu erakutsiko dizkigutenak. Mai honetan, kasualitatik gaur, irratizale asko dau, irratia egin dugu danok, badaukagu lotura, eta, ariketa txiki bai jarriko zutie. Utziko estazu ez da? 3 emakume hauek orduan 3 ahots dira eta gaurtzuk deskubritu egingo dizkiguzu. Aidanea, ze irratia aipatu duzu. Hori, egon nahi bai, sekretun gorderen destotesan 3 irratia esatari diena, osondo. Ez, baina hemen irrati esataria direla. Eta irratia, herriezu irratiari bilitakoa da. Zugasti ere bai. Padron horrari da. Eta gari garaian ere bai, etxe sorturen faktorian, beraz. Bai. Zuga itxik zer esan, gero zuretzape galderie, zube prest egon. Serrano, zu zara hemen irratian hasitakoa, ni ja. Eta apunte txiki batzuk hartzeko eskatuko zutie, ia bakoitzak zer azpimarratzen duen, bideo entzun eta gero, bideo ikusi eta gero. Irratiak dauka momentuko egoeraren indarra, improvisaziotik asko daukalako, gertutasuna dauka. Adi egotera behartzen zaituelako, argi egotera behartzen zaitu. Eta gero izan behar duzuelako ikuspegi bat, ez bakarrik hizketan ari zarena, baizik eta gero zer dator, eta hau nola josiko dut, eta puzlea osatu behar duzu. Irratia entzun dezakegu beste gauza batzuk egiten ari garen bitartean, baina irratia beti dago gurekin. Eta goizero esnatzen gara ahots batekin, eta azkenean gertuko sentitzen dugu, eta arek kontatzen diguna, arek kontatzen digulako eta kontatzen digun moduan kontatzen digulako. Nik uste dut esatari hori zuk aukeratu egin duzula. Egia esan, irrati esataria nere burua horrela bataiatzea eta asko gustatzen. Nik uste dut nere buruak nik kazetaria naiz, eta kasu honetan bitarteko erabiltzen dut nire ofizioa aurrera eramateko. Baina albistegitara jo dugu, ni naiz batere kazetaria sentitzen, ni irratilaria sentitzen naiz. Eta irratian aurkitu nahi dudan ahotsak edo esatariak harritu behar nau egunero. Gertukotasuna bai, bapatekotasuna bai, baina behar du magiatik pikin bat, behar du jolasetik, behar ditu hotsak, soinuak, musika tartean sartzen da, behar ditu testigantza belarrira iristen zaizkitun eta belarritik bihotzera zuzena egiten dituen testigantza horiek. Konplizidadea. Entretenimendua eta jolasa eta diversioa eta askotan konturatu gabe, baina zurekin doaz, eta zuk aukeratu dituzu, eta konpainia egiten dizu. Gero eta gehiago betetzen daute lekukotza personalek. Eta ni nola persona oso emozionala naizen, urten, bai, gertatu zait, behin baino gehiagotan, eutsi ezin horri, ez? Negarrari eutsi ezin horri. Gero eta gehiago betetzen daute aurrez aurreko elkarrizketa horiek. Ezer saltzeko ez daukaten personen elkarrizketak. Zer da honena, gure lanetik? Dena da ona. Irratian ez, benetan, niri euskarri formata guztia gustatzen zaizkit, elkarrizketa bereziki. Egunero ari zara jende diferentearekin hizketan, eta... Eta egunero harritzen zara, zeu, ez da? Zeu ere, bai. Da bizia. Ez irratia oso bizirik da. Edozein momentutan, edozein, ez usteko izan dezakezu, horri buelta eman behar diozu, momentuak berak eskatzen duen bizitasun hori dauka. Nik egia esan, iruditzen zait, zerbait galtzen dela. Gure aurpegiak ikusita. Zenbait kasutan irabazi ere bai, Bai, nik uste, irudiak badu gauza nabarmen bat, eta kontrasankorra dirudien arren, irudiak itxutu egiten du. Irudiari begira jarrita, irudiarekin geratzen zara. Apostu egiten dute egunero, hitzen bidezko irudiak sortzeko. Baitzen bidezko irudiak sortzen dabiltzan 3 emakume. Arantxa Iturbe, ezagutu zuie, hasieratik, 85. urtean hasi zineten, Jaime Bizok. Gara bateko kontuak emakumea. 15 urte, guretzat erreferente izen dena da beti belarrez den erundune. Ikuste zuie berak, kasetari moduen... Eta Arantxak beti bezain guapa segitzen du. Hasi ginean mundu guztiak esaten zidan, zea hotz polita daukazun, baina ze txusiat zaren.
Eta Arantxari ez, Arantxari behin etzai hori pasa. Nik uste gero eta beto, ganera. Bai, Arantxa garai hartan ere ahotsera entzuten zuenak, eta gero ikusitakoan esaten ze guapa, eta niri berriz. Eta gaur egun, ibilbidi eta gero ikustezu jarratxien dabil, astelenetik ostiralea, 8:00 9:00 kulturarekin lotuta, eguerdiko informatiboen bebai etarte luze batakoie, Maite Artola ikusten du prime timea eramaten orain, bai, faktorian dabil, goizeko 7:00 10:00 emanuk lekuko hartu arte, eta... Maite Artola, tira. Bai, Maitek. Maite Artolarena esan behar nuen, bera munduan zehar ere kazetari ibilitakoa dela. Alegia, kale asko egindako kazetaria da, eta Bruselan berri maili izan dakoa, eta toki askotan ibilitakoa. Eta beste... Bruselatik bueltan... Hau zure lagun mina? Nire lagun mina, Zuriebe Urruti ez dabil, eta esaten genuen, 10 urte, Maider errati zen, bai, 10 urte, besteak beste gaztean hasi izalako, urte batzu bertan, azken urtietan mezularian, eta orain, ja programarekin, 4:00 6:00, momentu honetan, gure kompetentzia izango da, Irigorrian dagoelako, eta esan dakue, 3 emakume eta... Irigorrian beste nobio batekin, bai. Bai, aldatu zaitxu, bai. Eta... Xabi Larrazabalekin, bai. Eta zelan ulertzen dauen irrati egiteko, ze, Maider esango apurtxuet barritzaileena, eta gaztie, eta oso modernia da danatan, eta zelan ulertzen dauen irudiz egaz eta erabili behar dela irratize, berak laguntzen dagoelako, orain euskarri barrizekaz eta teknologia barrizekaz eta bar, apurtxuet olan kasetari zen, eta albiste zen, adakona Maite, entzun zuie, eta apurtxuet magia eta begietatik bihotzera eta idazlea eta apurtxuet poesia egin da, irrati esataria. Hitzekin irudiak egiten dituena. Arantxa Iturbe. Eta nik eskatzeko utzuti, ez dakit zeo zer azpimarratzeko ezagutzen dituzuelako hirurek, eta ez dakit zein, aldu esan zein den geure gustukoena edo lako sartuko gara intimitatietan. Nik esango izut garbi, iaski. Nei bizitzan, gauza asko gertatu zaizkit, onak, txarrak, asko bizitakoa naiz nire gaztetasunean, baina irratiaren esperientziarena da, bizitzan izan ditudan esperientziarik ederrenetarikoa. Izugarrizko sorte eta izugarrizko opari bat bezala bizitzen ari naiz irratian aritzeko aukera hau eta horrelako profesionalen artean ere izugarri ikasteko eta irratia barrutik ikusteko aukera paregabea ere dudalako. Zergaitik gustatzen zaigu horren beste, Padron? Arantxa Iturbek esan ditu, eman ditu hainbat klabe, gertutasuna, momentuko edo momentuan unean uneko indarra, magia, baita ere bizitzarekin bat datorren konpainia bat delako irratia, eta ez telebistaren kasuan bestela, telebistak behartu iten gaitu, geratzea eta beste guztia uztea, eta batez ere, nola, oso jakinduri asko dago, hiru emakume horien hitzetan, eta nola Arantxa Iturbek esan duen irudiak itxutu egiten gaitu. Eta irratiak ez. Irratiak irudimena eta hausnarketarako gogoa pizten digu, eta, azken finean... Irudimena, gari, zuk erabiltzezun tartien, argazkizek deskribatzen zuzelako. Askotan zeu entzun, da gero argazkiaren bilago ez, a ber, zein izen da. Poste naiz jakitea, baten hori egiten duena. Ba, ez dakit, nire ere nik badut irratiakin puntu hori, nik ez nuke esan beharko, zen ni irudiakin ibiltzen naiz, baina niri irratitik hori gustatzen zait. Irudik ez duela, eta uste dut beste modu batera telebistak ematen ez dizun zerbait ematen dizu, erabat, nik egia da, 3 hauetatik Maider da gutxen kontrolatzen dudana, beste bilek asko maite ditut, saioak asko entzute ditut, gaina, Maite entzun nuen nik, Maite hasi zen irratian, Bruselara joan zen, elkarrekin argian gemiltzala, orduan nik ordutik aintzuen guztiera, eta nik goizero entzuten dut, netzako goiza azten da, Maitekin batera iaia. Maite esnatzen denean, esnatzen zarazu. Maite geunon esaten duenean. Berandu esnatzen naiz bera baino, bai, netzako goiza pixkalentxu azten da, baina jeikitzen naiz Maiten hitzekin nola bai. Aukeratzen dugulako. Xabier Zaitxita komunikatzaile bat entzat, esaten denien eskola honena dela.
Begira, bai, egia da, ezta? Egia da, irratiak ematen dizu komunikatzeko trebetasuna, edo behintzat komunikatzeko doai hori baldin badaukazu, hori garatzeko komunikabiderik aproposena hori da, eta eskuratzen dituzu trebetasunak gero beste komunikabide askotan baliagarria direnak, alegia gero salto ematen baduzu telebistara, edo noski kazetari bezala ere formatzen zara asko, eta prentsa idatzira paso egiten baduzu, han lortutako trebetasunak baliagarriak izango zaizkizu. Ez dakit, alderantziz gertatuz gero alako aplikagarritasunik gertatzen den. Igual bai, hein handi batean, baina irratiarena oso zuzena da, ezta? Eta gero irratia apasionantea da, hori egia da. Eta bai, irratia egitea adibidez nik entzuten nuenean, ezta? Egunero gauza desberdinak, eta irratia egiten duzunean normalean agian beste komunikabide batzuetan baino espezializazio gutxiago dago. Gauza oso desberdinak egingo dituzu. Eta gainera, segurazki egunean bertan, oso jende desberdinarekin, eta gainera zure lanaren parte izango da pasioa aditzera ematea gai bakoitzarekin. Eta ahotsaren magia, ahotsaren magia. Esan zaun, zeiru emakume hauek daukaten ahotsa eta gauzak esateko daukaten artea eta bilezia. Zugasti, hitz bat. Ze Ilaski Serranoren irrati nobio hoi bat dator orain, Bai, magikoa da, eta irratiak daukana da sedukzio ariketa ikaragarria dela. Eta egia da, nire eskolari irratia izan zen, herri irratia, baina etxian jekitzen ginenetikan irratia zeolako, eta gaur egun ez dut imaginatzen bizitza irratirik gabe. Ez bizitza beha, azken batean, gabez ere, leno, gabeko botikak eta aitu geha, nik irratiakin oheratzen naiz. Baina gau guztiare irratia entzuten pasa. Hau da, nik uste daukala sedukzio puntu bat beste komunikabidek ez daukatena. Nik edo izan naiz, maiten eskolako batez ere informatibo gorreinetan ibili naizelako, baina ez naiz objetiba ze Arantxa Iturbe gehiagin maite dut. Bai. Bueno, plaster bat izan da, eurek astegotie, eurek entzutie, eta, gonbidatu baten bat badau, Euskal Irratira entzutik kasu honetan, eta ia engantzaten garan, engantzatu ezkero irratira, betiko maitasuna bihurtzen. Eta izugarrizko droga da hori, bai. Eta gero asko kostatzen da zilborreste hori etetea.